Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. Jose Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierli, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Descubre un club con nombre propio. Jose Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Lierli, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Arratsaldeon, ongi etorriak guztiak Atletiken kanal ofizialera. Gaurkoan Bilbao Atletikek eta Izarrak Lezaman jokatu beharreko norgehiagoka zuzenean eskainiko dizuegu. Bigarren B mailako bigarren multzoko 11. jardunaldian gaude eta gaurkoan Bilbao Atletikek azken 5 partidetako dinamika txarrari amaiera eman nahiko dio. Gaizka Garitanoren taldeak azkeneko 3 jardunaldietan 3 porrot pilatu ditu partida guztiak azken minutuetan galduta, eta esan da bezala gure mutilek egoera irauli nahiko dute, eta gaurkoan Izarraren kontra garaipena lortuta, beste 3 puntu eskuratu eta gorantza begira jarri nahiko dute berriro ere. 11koei dagokionez, Bilbao Atletikek Odei Oleaga izango du atepean, defentsa lanetan Jesus Areso, Jon Rojo Gorri, Bibian eta Javier Murua da nobedaden nagusienetako bat, zelai erdian Vencedor, Peru Nolascoain, Víctor San Bartolomé, eta egaletan Íñigo Vicente eta Gaizka Larrazabal, eta aurrelari postuan Asier Villalibre, aulkian geratuko direnak Unai Etxebarria, Jon Sillero, Oier Luengo, Antonio Salado, Íñigo Muñoz, Jurri Oteo eta Asier Córdoba dira. Aurrean talde historiko bat, talde Nafarra, Lizarratik datorkigun Izarra taldea, eta bertan atepean Julio Irizibar egongo da, defentsan Eneko Martínez, Carlos Agüez, Iván Casado eta Endika Galarza, erdilaren lanetan Cisneros, Alex Maestresalas, Garrido eta Francis Suárez, eta aurrelari moduan Txema Moreno eta Daviz. Partida hastear dago, aipatu bezala 11. jardunaldian gaude, bi taldeek denboraldia modu honean hasi zuten, baina ondoren makeraldi bat pairatu dute, eta oraingoan esan da bezala Bilbao Atletikek egoera irauli nahiko du, 3 puntuak lortu, goazen mutilak partida hastear dago.
Oraintxe bertan, Carbonel jaunak, epaile jaunak partidari bide eman dio, epaileranetan Carlos Alberto Carbonel Valentziarra arituko da, eta marrazai lanetan Cristian García eta Pablo Pérez guztiak Valentziako kolegiokoak. Hasi da partida, hortxe defentsa lanetan ari da Izarra, baloiarekin hortxe daukagu Izarraren egalekora, hiru zenbakidun Carlos Sagüez, honek aurrera jokatu nahi zuen David Kanariarrarekin, baina Bilbao Athleticek jarriko du baloia jokoan. Hortxe, Jesus Areso, aipatu beharra dago, gaurkoan bitxikeri bat izan dezakegula berdegunean, izan ere Jesus eta Javier Areso anaiek koinziditu dezakete, momentuz Jesus Bilbao Athleticen amaikakoan dago, eta Javier bi urte nagusiagoa den atzelari, erdilaria, kaskantekoa baitaren, nola ez, aulkian dago. Hortxe, jokoan, baloia zazpi zenbakidun Garridorentzat, honek atzera Suarezek egalera zabaldu, Sagüesentzat, honek berriro atzera Cisneros, hortxe doa Galarza, honek aurrera egin, buruz jokatu, ordo unai vencedor lehian, baloia Bilbao Atletikentzat, eskua adirazi baitu, hortxe, 17 urteko bilbotarra unai vencedor, honek Inigo Vicenteri eman, kontuz, baloia galdu baitu, Garrido aurrera doa, honek erdiratu nahian, baloia Bilbao Atletiken jokalarian jodu, eta lehendabiziko kornerra izango du, minutu bat eta 36 segundu igaro direnean, lehendabiziko kornerra talde Nafarrarentzat. Davidek jaurtiko du kornerra. Hortxe jokalari Valentziarra erdiraketa egiteko prest, urreratu dira, Izarrako atzelariak, eta hortxe baloia areara, kontuz, goazen mutilak, ondo ukitu du Asier Villalibrek, orain aldaratzean, despejea egin du azkenean Victor Salman Antolome, ez Gaizka Larrazabal izan da. Baloia defentsan, Izarrak gora, kontuz, baloia azkenean Odeio Leagarentzat, Laudioko atezainak kontrolatu, eta Dani Bibiani eman, honek Jon Rojori. Aurrera doa Gorri, atzera berriro, ostera ere Bibianentzat, honek Peruno Laskoaini, hortxe Zumaiarra, baloia egalera, Aresorentzat, desmarkia egin du Larrazabalek azkenean ez, berriz be atzera Javier Muruarentzat, Bilbotarra beste nobedaetako bat, vencedor, honek egalera Gorriri, Vicenterekin jokatu, Gorriro Rojo, honek Bibiani eman, Nolaskoain, Zumaiarrak 5 partia jokatu ditu lehen taldearekin, hortxe kapitainaren besokoarekin, Peruk bere buruaren gainean bueltaman, kontuz, Muruak du baloia, Muruak presioan galdu egin du, azkenean falta adirazi du, Sagüesi egindako falta, kontuz izan behar dugu baloi hoiekin, izan ere, harin atera nahi du Izarrak kontraerasoan, hortaz gure mutilekadi egon beharko dute, baloia Bilbao Atletikentzat berrio, vencedorrek buruz ukitu, Izarrak berreskuratu du, hortxe jokaldia baloia Davidentzat. Davidek kontrola egin eta aurrerantza jone izan du Iban Garridori eman da. David, honek zelai erdira, berriro Suarezek atzera eman. Suarez. Ondo berreskuratu du Vicentek. Guazen, hortxe Larrazabalen desmarkea, Larrazabalateren aurrean geratu liteke pena, iziko eta aldaratzea kanpora joango da. Hortxe lehena bagunea, Vicentek sakonean Larrazabalentzat, azkenean loiukoa ez da heldu, eta tesainak Julio Irizibarrek alderatu du baloia, naiz eta azkenean Larrazabalengan jo, eta kanpora joan den 3. minutuan 4. betetzear, ointxe bertan, lehendabiziko aukera Bilbao Atletikentzat, utxean momentuz Lezaman. Irizibarrek aterako du, luze, Nolaskoainek ukitu, Vicentek berriro ere baloia zelaian sartu, hortxe Villalibre borrokan, azkenean Maestra Salasek ukitu du, eta berriro baloia Izarrarentzat, Irizibar. Valladolideko arrobian hasitako atezaina, luze jodu, hortxe aurrera ondo Bibian, borrokan berriro ere, momentuz partia trabatua, lehiatua, baina espero daigun Bilbao Atletikek nagusitan kontuz, Suarezek baloiarekin, Suarez baloiarekin, ez du kontrolon egin eta hortaz abantaia galdu du, baina berriro ere galean Suarez erdiraketa egin nahi du, baloia errematean, ez da heldu Moreno, baina kontuz, ze oraintxe Izarrak lehendabiziko aukera izan du, aukera garbia.
Jokoan hortxe baloiarekin David, azkenean berresturatu indu Victor Sanbartolomek, Barakaldokoak nola eskoain eman, aurrera doa Peru, Zumaiarrak baloia kontrolatu eta egalera zabaldu, Inigo Vicente, honek nola eskoain itzuli, Gipuzkoarrak Benzedorren pase sakona Larrazabalentzat, hortxe Loiukoak Vicenteri eman, Txorierriko jokalaren ertan dago jokoa pena, azkenean defentsak moztu du Inigo Vicenteren pase bikaina, baloia Jon Rojorentzat, Bilbotarrak kontrolatu burua altzatu, aukerak ikusi ostean Bibiani eman, eta oraingoan Odei Oleagak du baloia, Laudiokoak Javier Muruari. Honek Aresori, guazen mutilak momentuz kontrola hartu nahian, partida trabatua izaten ari dela nabarmendu du, baina espero daigun Bilbao Athletic baloiaren jabetza berganatzea Benzedor, Larrazabalekin jokatu nahian, kontuz, hortxe doa aurrera Moreno, Benzedorrekin borrokan, azkenean alboko sakea Izarrarentzat. Pase horiekin kontuz izan behar dugu, izan ere presioan lan ona egiten ari da talde nafarra, eta Rodrigo Hernandoren taldeak izango du alboko sakea. 36 urteko entrenatzailea da Rodrigo Hernando, gaztea, Burgosen jaiotakoa, baina jadanik esperientzia handia pilatu duena, antzat baloia ez da bilondo, eta aldatu behar izango dugu hemen Lezaman, hortxe, Carbonel jaunak baloiaren egoera konprobatu, eta Carlos Sauesi eman dio, honek sakea egin nahi du. Momentuz ondo Bilbao Athletic presioan, hortxe kontuz borrokan Moreno eta Peru Nolaskoain, falta adierazi du epaileak, Peru Nolaskoain egindako falta hain zuzen ere. Odei Oleagak jarriko du baloia jokoan. Atezain arabarrak baloia egokitu, eta luze joko duela dirudi. Hortxe, 7. minutua izatekotan, baloi aurrera Nolaskoainek borrokatuko du, baina Izarrako jokalariak ukitu, Benzedorrek aldaratu, berriro Nolaskoain, honek buruz, San Bartolomek buruz berriro ere, eta azkenean baloia lurrean jarriko duena Jon Rojo da. Oleagarentzat baloia osterare. Benzedor, jokoa antolatu nahian Gaizka Garitanoren taldea, guazen mutilak, Dani Bibian, aurrera egin nahian Gasteiztarra, honek Gorriri eman. Vicente etorri da, baloia jaso eta jokoa antolatzera. Jokoaren norabide aldatu Gaizka Larrazabalentzat, badoa Loiukoa egaletik, ia iristen dan, bai, ondo. Larrazabalek buruz burukoa egin nahi du, oso ondo bikain ederto, hortxe doa Loiukoare barruan sartu erdiratu, gol! Victor Sanbartolomeren gola, eta jokaldi bikain egin du Gaizka Larrazabalek. Eskuinetik, eskuinera zabaldu du Vicentek baloia, Larrazabal heldu, atzelaria atzean lagatu, eriotxaren pasea egin, eta area barruan Victor Sanbartolomek lenda biziko egin du 8. minutuan, Bilbao Athletic bat, Izarrak huts, Victor Sanbartolome Barakaldoko erdilariaren gola. Gol, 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 gol. 1-0. Bilbao Athleticeka aurre hartu du eta ointxe errepikapena jokaldi bikaina egin du Gaizka Larrazabalek egaletik, arean sartu baloia atzera eta Victor Sanbartolomeren erramatea sare barrura lenda bizikoa. Ondo mutilak, 8 minutu terdi, 1-0. Hortxe Leoikumeak presioan espero daigun golak auspo berezia ematea, partidaren kontrola hartzea eta erosotasun handiagorekin jokatu alizatea. Ez da erreza izango, baina hasiera ona izan da. Jesus Areso. Alboko sakean Nolaskoainentzat. Zumaiarrak kaskantekoari itzuli. Hortxe Dani Bibian. Rojo. Aurrera egin nahian Bilbotarra. Berriro ere jokoaren norabide aldatu du, kasu honetan Dani Bibianek Peru Nolaskoaini ikusten dugu nola Zumaiarra atzera etortzen dan, jokoa antolatu nahian, espazioa bilatu eta Dani Bibiani eman dio. Vicenterentzat gogoratu berak hasi duela golaren jokaldia, baloiaren norabide aldatuz, ezkerretik eskuinera, eta ondoren Gaizka Larrazabalen jokaldi bikaina etorri da. Javi Murua. Honek Jesus Aresori. Egalera zabaldu, Gaizka Larrazabalentzat. Hortxe Loiukoa, baloia defentsako jokalarientzat. Bibian, presioan Izarrako bi aurrelariak, eta azkenean Aresori eman. Kaskantekoak presioan abaritu kontuz, Odei Oleaga.
Hortxe, Laudioko atezainaren aldaratzea, Asier libre borrokan. Ez pena azkenean, bozen bakidun Galarzak urrundu baitu. Baloia egalera berriro, Vicente. Ia zer esmatzen duen, Gorrirekin Ormabiko egin. Bado aurrera, beste Ormabiko bat, Vicenterentzat. Erne, Txorierrikoak atzera, Jon Rojori, baloia areara. Azkenean Galarzak urrundu du, baina berriro ere. Baloia jokatzeko aukera izango du Gaizka Garitanoren taldeak. Goazen mutilak. Hortxe, Vicenterentzat berriro ere. Pena, kontrola luze joan zaio. Eta alboko sakea Izarrarentzat izango da. Eneko Martinezek egingo du, zenbakidun jokalariak. Osasunako arrobian azitakoa, Galarzaren moduan, eta hortxe Galarza bera, baloia kontuz ondo hor, Gaizka Larrazabal presioan. Baloia Sauesentzat, honek aurrera, Deibizi eman, honek Sauesi itzuli, Ormabikoa egin nahi dutue, irudkoan noazkoain, ondo Peru, ondo baloiaren berreskurapenean, Zumaiarrak San Bartolomeri eman, Barakaldoko aurrera doa, ondo golegia, ia iristen da Jesus Areso, guazen Areso, hortxe aukera bai, berreskuratu du baloia, Areso, areala sartu nahian erdirak eta ingo du kaskantekoa, bigarren lerrotiko, la berriro ere Victor San Bartolome, hortxe dago zuloa, eta birritan berreskuratu du, Bilbao Athletic, baloia egal horretatik, arean sartu, eta Victor San Bartolome, segokion lekuan iritsi da, gol, bigarrena, amaikagarren minutuan, Bilbao Athleticek bi, Izarrak huts, biak Victor San Bartolomek sartu ditu, eta biak antzeko jokaldietan, eskumako egaletik, hortxe, Jesus Aresok borroka egin du, baloia eramatea lortu du, arean sartu pilota atzera bidali, eta hor, bigarren lerrotik, Victor San Bartolome etorri da, bigarrena egiteko, bere kontu pertsonalean ere bigarrena, 11 minutu lezaman, 2-0 Gaizka Garitanoren mutientzat, bikain, gure aukerak baliatuz, ondo mutilak, ondo! Hortxe, Javier Muruak San Bartolomek ez du bere ganatu, lurrera erori da eta ezin izan du Larrazabalekin jokatu. Baloi luzea berreskuratu egingo du, Bibianek metroak ditu, oinarekin kontrolatu, Odei Oleagari eman, eta Laudiokoak aurrera jo, San Bartolome borrokan buruzukitu. Pena ezin izan dutela aurrelari kontrolatu, oin bai, Villalibre, Gernikarrak egalera zabaldu, azkenean Martinezek ukitu du, baina Bealoiaren jabetza berriro ere guretzat da, eta Bibianek Odei Oleagari eman dio, Laudiokoak osterare atzelariari, eta aurrera goaz, Unai Vencedor, Oleagarekin, eta Arabarrak Javi Muruari. Honek Jesus Aresorekin olgatu dau. Larrazabal ez da paseo nahi izan, baina alan dabe nola eskoain iritsiko da. Azkenean alboko saka Bilbao Atletikentzat. Eta eskumako egal honetatik iritsi da, arriskua, iritsi dira golak. Baloia gora bidali du Izarrak, hortxe Muruak ondo ukitu buruz. Morenorekin borrokan, Txema Moreno aurrera doa, Izarrako aurrelariak Murua du aurrean, atzera jokatu du Deibizekin, Valentziarrak erdiratu, arriskutsua izan ziteken, baina ondo aritu da defentsan. Nolazkoain, pena, baloia aurrera bidali nahi zuen, kontuz, Moreno area barruan, ederto baten gurutzatu da Dani Bibian, beste ezkerretik iritsi da, eskumako baloi hori tapatzera, kontuz hauez, erdiraketa, ondo Javi Murua. Bigarren baloi hortan Galarzak ukitu du, baloi aleian, Vencedorrek buruz, azkenean zelaira itzulia baloia, berdegunera, Soropillera, Vencedorren pasea, Vicenterentzat, ia lortzen duen, ondo Victor San Bartolome, falta egin dio Martinezek, eta baloia berreskuratu du Bilbao Athleticek. Lastera 14 minutu izango ditugu lezaman, 2-0, hasiera bikaina gure mutientzat, eta hortxe Lehoikumeak baloiarekin. Vencedor, honek Muruari eman, galera zabaldu Aresorentzat. Kaskantekoak pilota Peru Nolaskoain eman dio, eta honek baloia berriro ere itzuli Nafarrari. Aurrera doa Areso, Nolaskoain, kapitainaren besokoarekin baloia lerro artean sartu nahian, hortxe Aresok ezin izan du kontrolatu. Kontuz, horre eurek joko antolatu nahi dute, baina Estresalaz kapitainak egalera zabaldutako baloi hori bere ala berreskuratuko dugu, Vencedor. Hortxe Bilbotarra, 17 urtetako jokalaria, laster 18 egingo ditu. Baloi orain Dani Bibianentzat. Murua.
Partida hasiera ona izaten ari da, lehendabiziko minutuetan trabatua izan dela nabarmendu dugu, baina Bilbao Athletic zuloa eskumako hegaletik topatu du, eta hortik iritsi dira Victor San Bartolomeren bigolak, Villalibre borrokan, hortxe Larrazabal atearen aurrean geratu liteke baloia, San Bartolomeren txat irugarren agin dezake pena, Julio aldaratu du baloia, eta hat-triketik gertu egonda San Bartolome. Ze ondo, laugarren aukera Bilbao Athletic entzat. Ari gara lekuak topatzen, eta nolabait ezaterren ekuazioa destifratzen ari da Gaizka Garitanoren taldea arriskua sortzeko. Hortxe atezaina Irizibar geldiketa ona egin du, bat-batekoaren kontra izan du San Bartolomek, baina atezainak baloia gelditu ahal izan du, eta ondorioz momentuz marka joan 2-0, baina aipatu moduan beste aukera bat, eta sentsazio onak Bilbao Athletic entzat. Hortxe Izarra joko antolatu nahian. Hortxe Garrido aurrera doa lerro arteko pasea, baina ez da iritsi Moreno, hortaz Odei Oleagak du baloiaren jabetza honek muruari. Areso, vencedor, kontuz, bere buruaren inguruan giratu, eta Bibiani eman. Gasteiztarrak, Jon Rojori, Vicente. Bi jokalari gerturatu zaizkio, eta berriro ere Rojori eman dio baloia. Muruak jasoko du orain. Guazen mutilak, Areso, hortxe Nafarra, Bibian. Orain baloi jabetza gehiago izaten ari gara, eta zentzu horretan kolpego horra jaso du talde Nafarrak. Goratu talde historikoa dela, datorren asteburuan Luis Rubiales, Espainiako Federazioaren presidenteren bisita jasoko duela, izan ere bere futbol zelaiak, Merkatondoa futbol zelaiak 80 urte beteko ditu, eta efemeridea ospatzeko, bisita berezia izango dute, talde historikoa dela aipatu dugu, eta bertatik etorri izan Lezamarak Carlos Gurpegi atletikeko ikurretako bat, 87-88 denboraldian Izarran jokatu zuen, eta gerotik Lezaman dago. Hortxe baloia berriro ere Aresorentzat, eskumatik, tartea dauka, metroa ditu, hortxe Aresoren erdiraketa, baina Galarzak moztu du. Davidek falta azkenean Gaizka Larrazabalen falta adierazi du epaiak, eta Izarrak baloia atzetik ateatzeko aukera izango du. Hortxe Rodrigo Hernandoren taldea, aipatu du entrenatzaile gaztea dela, baina esperientzia handikoa, izan ere, besteak beste, Emiratoetan aritu da, Portugalen, edo Mongolian, hau da, bidaiatutako entrenatzailea da, apasionatua, YouTubeen kanal propioa dauka, bertan bere lanaren bideoak erakusten ditu, eta aipatu du moduan entrenatzaile gaztea, iraganden denboraldian Peña Esporten ibili izena, eta orain Izarran, hortxe, Victor San Bartolome, partioko protagonista nagusienetako bat, 2 gol egin ditu, eta gol aukera bikaina izan baitu, baloia hortxe, Davidek atzera, Sagüez, honek Martínez eman, baina hortxe pena, Vicente ez da iritsi. Baloia Suárez entzat, barkatu Garrido zen, honek Morenori, eta orain bai, Suárez, lurrera erori da, Unai Vencedorren falta adierazi du Carbonel jaunak. 18 minutu Lezaman, 2 eta utz, ondo Bilbao Athletic, 2 golak, Victor San Bartolomek egin ditu, Bibianeko aldendu, hortxe Villalibre borrokan, pena Galarza aurreatu baitzaio, hortxe Cisneros, honek David eman, Cisnerosekin jokatu berriro ere, egalera zabaldu Sagüezentzat. Nafarrak Davidekin jokatu, aurrera egin nahi du, hortxe Aresok ondo moztu du, lurrera bota du bere buruak askanteko atzelariak, eta alboko sakea izango da Izarra entzat David. Areso eta Larrazabal ditu gainean, Nolaskoainek baloia moztu, Zumaiarraren alderatzea, Erni! Azin olako jaurtik eta egin duen Alex Maestresalas kapitainak gutxigatik joan da, baina golaukera bikaina izan du Izarrak, 18. minutuan. Nolaskoainen aldaratzea hartu du area ertzean, eta bere ala engatillatu egin du baloia, eta gutxigatik kanpora sustoa izan dugu. Kontuz mutilak, Odei Oleagak aterako du. Luze. Hortxe laudiokoa Atletikek gogoratu Euskaraldiarekin bat egin duela, azaroaren 23-tik abenduaren 3, eta egindako bideo promozionalen horietan, Odei Oleaga azaltzen da, Mikel San Jose, Ainhoa, Vicente Moraza eta Iraia Iturreirekin batera, taldearen barruan, klubaren barruan, Euskararen sustapenaren inguruan hitz egiten. Hor, Odei Oleaga protagonista, eta hortxe baloia berriro ere laudioko atezainarentzat. Luze, ia bain Victor Nolaskoainek ez du baloia irabazi, eta azkenean David iritsi zaio. Honek Sagüezi.
Galarza. Irizibar. Luze, atezainak luze, ezin izan du Martinezek kontrolatu, eta berriro ere baloia guretzat, Bilbao Atletikentzat. Jon Rojo katerako du, vencedorri eman. Bilbotarrak egalera zabaldu, Aresorentzat. Honek Larrazabaldu aurrean, hortxe Loiukoa. Erdirantza egin du Larrazabalek. Baloia Nola Eskoainentzat, ezkerrera zabaldu ezake baloia, bai Rojorentzat. Honek Bizenterekin jokatu. Txorierrikoak baloia Larrazabali eman, lerro artean mugitzen ari da Loiukoa, pena. Suarezek baloia kontrolatu du, aurrera eman nahian, Casadorentzat kontuz, Cisneros, kontrarazo antolatu nahi du Izarrak, baloia egalera, eta azkenean, hortxe baloiarekin, Garrido. Garridok Martinez eman, honek egalera Suarezentzat, atzera eman du baloia eta Casadok kontrolatuko du. Honek Cisnerosi eman, Garrido kontrolatu nahian, Cisnerosi iritsi zaio berriro ere baloia. Garrido, Martinez, eta Galarzari eman dio. Hortxe doa atzelari Nafarra, egalera zabaldu Sauesentzat. Buruz buruko egin nahi du Aresoren kontra, Saues eta Areso, ondo Larrazabal laguntzan, baloia dibizi iritsi zaio, honek pilota arean sartu nahi du, kontuz erdiraketarekin, aukera izan dizake, baina bikain azaldu da azkenean Jon Rojo, baloia aldaratzeko. San Bartolomek kontrolatu, falta egin diote atzetik, baina baloiaren jokoa utzi du epaiak, azkenean Bilbao Atletiken jabetza dalako. Murua, Nola Eskoain. Zumaiarrak burua altxatu, eta Bibiani eman, honek egalera, pena, ezin izan da baloia Rojoren gana iritsi, azkenean berriro ere Bilbao Atletik defentsan, joko antolatu nahian, Murua. Berriro ere, vencedorri emango dio. Gure zelaian jokatzen, Vicente ona hurbildu da, hortxe Txorierrikoa. Bi jokalari ditu gainean, kontuz, kamisetatik heldu diote, azkenean ez du ezer adirazi eta Nola Eskoainek jokatuko du. Bibian, Murua, guazen mutilak, hortxe, Jesus Aresorentzat baloia gogoratu, Izarraren aulkia bere anaia, Javier dagoela eta biak ikusi ditzakegula, hala adierazten baldin badu, Hernando jaunak bere aldaketekin. Hortxe, Rojo. Luze jokatu nahi zuen, azkenean baloia Cisnerosentzat. Honek Garridori eman nahi dio, Moreno bizkarrez jokatu du, hortxe baloiaren kontrola Izarrako aurrelariarentzat. Honek atzera Galarzari eman dio, ezkerrera zabaldu gaizki, baloia Bilbao Atletikentzat. 22 minutu Lezaman, 2 eta utz, eta gaizka Garitanoren mutilak nagusi direla azpimarratu genezake. Bigolak Victor San Bartolomek sartu ditu, guazen mutilak. Areso. Luze, baloia Villalibrerentzat ukitu nahi zuen Larrazabalek, baina azkenean alboko sakea Izarrarentzat izango da, Sauesek egingo du. Talde gaztea du Mirandes, barkatu Izarrak, azkeneko astean Real Unionen kontra berdindu zuen, 4 porrot pairatu ostean, eta talde gazte hortan jokalari nafarrazko daude, identitatea eman nahian, eta hortxe ari dira borrokan, baina kasuntan gaurkoan Bilbao Atletik nagusi da momentuz, Vicente! Honek Muruari, luze jokatu nahian, ez da Villalibre iritsiko, eta Casado atzelariak Irizibar atezainari emango dio. Valladolideko porteroak luze jodu, hortxe ukitu du Suarezek, baloia Garridorentzat aurrera metroak irabaziz, kontuz egaletik Martinez sartzen baita bakarriko, ez, baina azkenean gaizki jokatu du Garridok eta Nola Eskoainek berreskuratu du baloia Larrazabal, luze lento, hortxe doa gaizka, pena, ondo moztu baita Maestresalas, ondo azaldu baita Maestresalas kapitaina, vencedorrek egalera, Vicente, hortxe Txorierrikoa, aurrera doa Vicente, Larrazabalekin jokatu, honek Vicenteri itzuli eta egalera zabaldu bikain, Areso saldu da eskumatik, Kaskantekoak buruz-burukoa egin dezake erdirantza sartu da, ondo lehendabizikoa gainditu, bigarren abe, hortxe Ormabikoa egin nahian, baloia San Bartolomerentzat, honek egalera zabaldu,
Hortxe Gorriren erdiaketa azkenean jokoz kanpo adierazi dute, eta ezean geratu da Bilbao Atletiken jokaldea. Baina berriro ere, aipatu moduan, erasoko jokoa eskumatik antolatu du Bilbao Atletikek, eta hortik iristen dira golaukerarik onenak, eta hortik iritsi dira Victor San Bartolomek sartutako bi golak min egiten ari dira, bai Jesus Areso, bai Gaizka Larrazabal, ondo Bilbao Atletik. Irizibarrek aterako du, luze joko duelakoan, hortxe bai, Nolaskoainek buruz ukitu du, azkenean baloia berdegunera, berdegunean jarri du Izarrak, eta hortxe Sagüez. Baloia egalera zabaldu nahian, Kamuts, eta azkenean Jon Rojo kontrolatu du Oleaga. Javier Murua. Amaikakoan nobedaden nagusienetako bat da Murua. Nolaskoain. Muruarentzat berriro ere. Areso. Kontuz, pase txarra izan baita. Hortxe Moreno aurrelaria, baina ondo Javi Murua. Peru Nolaskoain. Zumaiarrak egalera zabaldu. Vicente, berriro ere Nolaskoainekin, gogoratu 5 partida jokatu dituela Zumaiarrak lehendabiziko taldearekin. Hortxe kapitainaren besokoarekin Peru. Vicente, berriro ere Nolaskoain, honek Bibiani eman. Olgetan ari dira, Murua eta Areso. Kaskantekoak Muruari itzuli. Nolaskoain, aurrera nahian Gipuzkoarra. Vicente, Nolaskoainekin jokatu, berriro baloia Vicenterentzat, hortxe San Bartolome, sorte pitin batekin baloia eraman du, ez da pase hona izan eta korri ez da iritsiko, baina borrokan Bilbotarra, hortxe Cisneros baloiarekin. Atzera egin du Cazadorentzat presioan, ia Villalibre, oindo San Bartolome, bere buruaren gainean buelta eman du Maestre Salasek eta kapitainak baloia eraman du, hortxe berriro ere Maestre Salas. Izarraren aukerarik oberena izan duen jokalaria. Baloia berreskuratuko dugu, hortxe Nolaskoain. Momentu trabatua, baina azkenean falta adierazi du Carbonel jaunak, Bilbao Atletiken aldeko falta. Eta Leoikumek baloia jokoan jarriko dute euren zelaian. Vicente. Guazen, vencedor. Atzera Bibiani. Murua. Guazen Mutilla, Guazen. Areso. Erdirantza Nolaskoainentzat. Vencedor, Bibian hor metro gehiago daude, espazioak topatu nahian. Rojo, ezkerregaletik Bilbotarra, baloia lerro artean ez da Villalibre iritziko, Irizibar atezainak aldendu duelako arriskua. Baina berriro ere, baloi jabetza guretzat izango da, Bilbao Atletikek baloiaren kontrola berreskuratu du. 27 minutu Lezaman. Bilbao Atletikek bi eta hutseko abantaia eskuratu du, eta hortxe Unai Vencedor baloiarekin, honek Areso hori eman. Nafarrak buru altzatu, Izarraren presioa ikusi, eta azkenean Muruari eman dio, honek Nolaskoaini. Rojo, Vicente, Nolaskoain, Vicente, Vencedor. Hortxe gure zelaian jokatzen, ia metroak irabazten ditugun, eta berriro ere golaukeren bat ikusten dugun. Areso, ondo kaskantekoa. Bado aurrera, baloia Gaizka Larrazabalentzat, loiukoak Unai Vencedorri eman. Baloia eskerrerantza zabaldu nahian, hortxe Jon Rojoren kontrola ez da ona izan, eta kanpora joan zaio esker latelarari. Ondorioz, Izarrak aterako du. Martínez. Honek Casadori eman, hortxe Villalibre pesioan, ia Mutillak, ia berreskuratzen dugun. Martínez, hortik baloia aurrera jodu, eta Moreno aurrelariak borrokatu du, azkenean falta adierazi du epaileak, Dani Bibianen falta, eta talde nafarrak jarriko du baloia jokoan. Atzerantza, Casadorentzat, honek Galarzari eman. Nafarrak buru altzatu, eta Cisnerosekin jokatu du. Honek Suarezekin, Moreno, aurrelariak atzera egin, eta ostabere Suarez Kanariarrari itzuli. Egalera, Martínezentzat. Eneko Martínezek baloia galdu du, eta hortxe borrokan Rojo eta Cisneros. Aurrera doa Izarrako jokalaria, Vencedor, falta adierazi du epaileak. Aldez aurretik, Cisnerosi egindako falta zuzen ere. Hortxe jokalaria lurrean, minartuta, espero egun
ezertxo ere ez izatea eta berriro ere laster jokoan ikusi ahal izatea. Deibizek aterako du falta Izarrarentzat. Esperientzia handiko jokalaria, Elche edo Valentziako Hurakanen ibilitakoa, eta baloia arean kokatu nahiko du. Igo dira, erdiko bi atzelariak, Casado eta Galarza, eta hortxe ikuste ditugu Bilbao Athleticeko 6 jokalari area barruan, defentsa lanetan, Victor San Bartolome eta Larrazabal area ertzean, eta espero daigun hortxe, kontuz, hortxe area atepetik atera du baloia Javi Muruak, arriskua jarraitzen du Oleagaren gelditua azkenean, baina arrisku galanta sortu du Izarrak, eta aipatu bezala Javi Muruak baloia atepetik atera behar izan du, bigarren sustoa, goazen erasora, hortxe Jesus Areso, buruz buruko egin nahian, aurrera doa kaskantekoa, baina ondo bota du bere burua lurrera Zaguesek, eta azkenean alboko sakea izango da Bilbao Atletikentzat. Kontuz izan behar du jokaldi horiekin, geldikako jokaldiekin, hortxe baloia San Bartolomerentzat, helduko da Barakaldokoa, erdiratu, baina ez azkenean baloia kanpora joan dela adieraztu du Marrazainak, eta ondorioz, Julio Irizibarrek hortxe ikusiko dugu, lehengo jokaldia Izarrak izandako aukera, atepetik atera du Bilbao Athletic baloia, eta esandakoa, geldikako jokaldiekin, kontu handiarekin ibili behar da, izan ere jokoan Bilbao Athletic da nagusi, baina horrelako jokaldi baten aldeak murriztu daitezke eta partidaren norabidea nolabait aldatu, baina sorionez ez dala izan, eta hortxe 2-0koa markagailuan, eta Bilbao Athleticek erasoko jokaldia antolatu nahi du. Dani Bibian. Gasteiztarrak benzedorri eman. Honek Javi Muruari. Aurrera egin nahian erdiko atzelaria, badoa Bizkaitarra, baloia Larrazabalentzat eman nahi zuen, baina Zaguesek egin du aurrera, hortxe doa Izarraren esker laterala, ondo benzedor, baloiaren jabetza berri, kontuz, Zaguesek berreskuratu du, orain baloia Morenok eman dio Maestresalasi, eta honek Suarezekin jokatu, Cisneros, honek Martinezi eman, Eneko Martinezek buru altzatu eta berriro ere Cisneros entzat baloia, egaletik, kontuz, aurrera doa, lurrera erori da, baloiaren kontrola mantentzen du, baina azkenean Jon Rojok berreskuratu du, berriro ere lurrera bota du bere burua Cisnerosek, eta azkenean baloia luze, berriro kontrolean Casado, Izarrako jokalaria, bigarren jokaldi hoiek oso lehiatuak izaten ari dira, eta kontu handi zibili behar da, bereziki area barruan edo, arrisku eremuetan. Alboko sakea Izarrarentzat, Maestresalas, honek egalera zabaldu du, Garridorentzat, ondo Bilbao Athletic, Vicente, Larrazabalek du baloiaren jabetza, Casadok moztu du, Benzedorrek urrundu, baina berriro ere kontrola Cisnerosentzat, hortxe Deibizek ukitu du, eta Javi Muruak alden du, baloi luzea, Asier Villalibrek buruz, hortxe bigarren baloian, baina Irizibarrek kokapen ona zuen, eta Martinezi eman dio baloia. Hortxe jokaldi horietan arriskua sortzeko aukera dugun, metroak baldin baditugu, arriskua sortuko dugulako. Zaguesek Morenorekin jokatu nahi zuen, ondo Murua, eta baloia kanpora. Zagues, Galarza. Honek Casadorekin jokatu. Izarrako atzelariak aurrera egin nahi du. Eta pasea Deibizentzat izan da. Honek bere buruaren gainean buelta eman, eta Zaguesi eman. Oso aktibo dago, Izarraren esker laterala, baina Gaizka Larrazabalek ondo moztu du baloia. Kontuz, aldaratzea ez baita ona izan, Unai Benzedorrek baloia kanpora bota du, eta berriro ere, arrisku aukera Izarrarentzat. Hortxe, baloia kasuntan Deibizentzat, honek erdiratu, ondo Muruak, eta azkenean Odioleak kontrolatzen duen, bai. Ondo atea da, Laudioko atezaina, baloiaren jabetzarekin geratu da, eta laster jarriko du jokoan. Badirudi luze jo dezakela, bai, horrelako keinuak egite ditu, aurrera joateko, eta ondorioz, Aiaraldeako atezainak luze joko du.
Baloia Gaizka Larrazabalentzat, buruz ukitu du Loiukoak Vilalibrek ezin izan du kontrolatu, jabetza Davizentzat da, honek Maestresalasekin jokatu, bere buruaren gainean bueltaman, Casadori, honek Cisneros, ondo Unai Vencedor, baloia berreskuratzen, Bilbotarra lurrera joan da, eta falta arriskutsua izango da Bilbao Atletikentzat, 34 minutu Lezaman, ia falta honen bitartez hirugarrena etortzen den, 2-0, oratu bigolak, Victor San Bartolomek lortu dituela. Hortxe, Vencedor eta Vicente, ondo, Arin atera baitu, Peruno Laskoainek erdiratzeko aukera dauka, eta kornerra izango da azkenean. Arin atera du baloia Inigo Vicentek, mundu guztia oharkabean harrapatu nahian, baina azkenean Nolaskoainen erdirak eta atzelari batek urrundu du, eta Gaizka Larrazabalek kornerra jaurtiko du. Hortze, Sagameseko arku mitikoak ematen duen gerizpe artetik jaurtiko du Gaizka Larrazabalek kornerra. Motzean, Vicenterekin, honek Larrazabali eman berriro ere, erdiraketa area barrura, errematean eta falta dirazi dio. Hor, Peruno Laskoainiz, baloia sare barrura joan da, baina Carbonel jaunaren ustez, Zumaiarrak Carlos Sagüez atzelarea bultzatu du, eta ondorioz zer ezean geratu da Peruno Laskoainen errematea. Irizibar atezainak aterako du, luze joko du Izarraren porteroak, hortxe galera zabaldu nahian, borrokan Nolaskoain, Maestresalasek ukitu, berriro ere Zumaiarrak honek, baina kontrola Neko Martinez entzat izan da, baina borroka horren ondoren Bilbao Athletic berreskuratu du Bibianek luze, Casadok ukitu, ondo Vicente, jaurtik eta egin du Inigo Vicente, zelai erditik praktikoki, baina ez du behar bezalako altuera hartu, eta ondorioz Julio Irizibarrek kontrolatu du Galarza. Ondo Villalibre presioan, Gernikarrak ondo lan ona, ondo Asier Villalibre presioan. Irizibar baloiarekin, honek Casadori eman. Palentziakoak Galartzari eman. Hortxe aurrera doa erdiko atzelaria, Suarezekin jokatu, Morenorekin jokatu nahi izan du, aurrelaria ondo zabaldu du baloia, Garrido. Vicente du gainean, Martinez, honen erdiraketa, ondo Dani Bibian. Vicente Nolaskoainekin jokatu nahian, barkatu San Bartolomesen, San Bartolomeren paseaz da nahi izan, eta Sagüezek moztu du. Aurrera berriro San Bartolomek, ez du pasean egin, hortxe kontu Sagüezekin, baloia Aresok Oleagari eman dio, eta Laudiokoak arrisku aldendu du, Villalibrek eskuratu nahi du baloia, baina Galarzaren burukada egalera doa, hortxe David. Atzera Cisneros entzat, honek David itzuli, eta baloia Sagüez entzat. Oso aktibo dago ezker egaleko jokalaria. David, honen erdiraketa areara, erremateaderik ez da egon, eta azkenean baloia kanpora joango da. Teko sakea Bilbao Athletic entzat. 27 minutu Lezaman, 2 eta utz, Gaizka Garitanoren mutientzat. Ondo, markailu ona, eta momentuz abantaia hori gestionatzen ari da Bilbao Athletic. Dani Bibian. Gasteiztarrak Oleagari itzuliko dio. Hortxe atezaina, berriro ere Bibianekin. Jokaldia errepikatu da, eta Odei Oleagak du baloiaren kontrola. Jai Murua. Oain eskumatik zaiatzen ari da Bilbao Athletic. Baina presioan Moreno eta Suarez azaldu dira, eta Bilbao Athletic ez du baloia arriskatu gura. Rojo, Vicente. Bere buruaren gainean buelta, eta Rojo hori eman, Vicenterentzat berriro. Eskumarantza zabaldu, Muruari eman, honek Aresori, ia hemendik arriskua iristen den, Aresok eta Larrazabaleko Ormabikoa egin nahi izan dute, baina azkenean Cisnerosek du baloia. Honek Morenorekin jokatu, Bizkarrez, atzera eman Sagüezi, honek luze, Suarezek bularrez kontrolatu, eta Cisnerosi eman dio. Hortze zangotzakoa, erdiratu, Muruak ondo baloia buruzukitu, Gorrik berdina egin, Cisnerosek ostera behikitu kontuz, mina hartu baitu Peruno Laskoainek, arbitroari begira geratu zaio, baina kolpea hartu arren, azkenean alboko sakea izango da. Jesus Aresok egingo du sakea, eta Bilbao Athleticek erasoko jokoa antolatu nahiko du, hortxe kaskantekoa baloiarekin.
Luze atera nahian, Larrazabalek buruz, azkenean ez du ikutu Villalibre borrokan, Galarzarekin, aldendu egin du baloia atzelariak, baina Bilbao Atletikek alboko sakea egingo du. Oazen mutilak, lehendabiziko zatiaren azkeneko minutuetan gaude, berehala 40. minutua beteko da, 2-0 Lezaman, eta hortxe gure mutilak maila ona ematen, eta azken partietako arratsa edo bolada txarrari bukaera eman nahian. Aresok luze jaurti nahiko du alboko sakea. Izan ere, Bilbao Atletiko jokalariak aro berrondo de Nolaskoain. Honek buruzukitu Villalibreren errematea. Gol! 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 Asier Villalibreren gola. Alboko sakea. Aresok atera du. Baloia luzatu Peru Nolaskoainek eta hortxe Bufaloa azaldu da Gernikako aurrelariaren errematea buruz, 3. lortzeko 40. minutuan, Bilbao Atletiken 3. hortxe errepikapena alboko sakean Areso, Nolaskoainek ukitu eta area txikian Villalibreren errematea 3. sartzeko, ondo mutilak, 3-0 Bilbao Atletikentzat, lehen zati bikaina, 3-0, bigol Victor San Bartolomerentzat, eta 3. Asier Villalibrek eskuratu du. Ondo mutilak, 3-0. Hortxe, atera du baloia Izarrak. Maestre Salas. Nafarren kapitainak Eneko Martínez eman. Eskumako lateralak luze jokatu nahian. Kontu Suarezek area bat sartzeko aukera du. Honen jaurtik eta ondo Deio Oleaga. Bi geldik eta bikaina egin du. Bi ukituetan hartrapatu du baloia, baina hortxe kontuz izan behar dugu, izan ere, dagoeneko 3 aukera izan ditu Izarrak, Bilbao Atletikek partiaren kontrola duen arren, baina oraingoan ondo azaldu da Deio Oleaga eta Laudiokoak geldik eta ona egin du. Benzedorreko Oleagarentzat. Atesainak Bibiani eman, gazen mutilak ez... Ja, sustorik ez daukagun azkeneko 4-5 minutu hauetan, eta inkluso aldea are gehiago handitzeko aukera dugun kontuz. Hortxe Moreno aurrelaria honen jaurtik eta Deio Oleaga kondo harrapatu. Murua. Bilbotarrak Benzedorri eman. Hortxe Bibian. Patxadas joko antolatu nahian. Peru Nolaskoain. Berea izan da 3. goleko asistentzia. Zumaiarrak Bibiani. Hortxe metro gehiago daude. Jon Rojo. Esko erregaletik. Gorrik erdira egin du. Eta baloia atzera Muruarentzat. Peru Nolaskoain. Hortxe doa Zumaiarra. Bizenterekin jokatzen erditik azaltzen ari da orain Deriokoa. Nolaskoainekin jokatu. Hortxe. Euren arteko hormabikoa. Baloia Larrazabalentzat. Honek Bizenteri itzuli. Larrazabalek Nolaskoaini ondo orain baloia mugitzen. Nolaskoainek izkin egin dio Maestre Salasi, baloia bere burua lurrera bota du Izarrako kapitainak, eta baloia berreskuratu dute Nafarrek. Cisneros. Honek Casadori eman. Erdiko atzelariak aurrera egin nahi du, eta metro batzuk aurreratuago zegoen Eneko Martínez eman dio pilota. Hortxe borrokan Victor San Bartolomé eta Bilbao Atletikek azkenean ezin izan dugu baloia berreskuratu, izan ere Marrazainak adierazi duenez alboko sakea Izarrarentzat izango da. Gaurkoan horiz jantzita dugun talde Nafarrak egingo du sakea. Eneko Martínez, honek Cisneros eman. Ondo gaizka Larrazabal, ia kontrarazoan ateratzerik dugun. Loiukoak egalera zabaldu du, ondo hortik azaltzen da Jesus Areso potentzia handiarekin. Hortxe doak askanteko espresoa, baloia arerantza, Villalibre area barruan, hortxe Bizkarrez Gernikakoa. Baloiaren kontrola mantendu behar du, ondo Villalibre gorputzarekin jokatzen. Eta azkenean alboko sakea Bilbao Atletikentzat, eta gogoratu antzeko jokaldi batean 3. iritsi dela, Aresok potentzia handia duela sakea egiterako orduan, eta ikusiko dugu oraingoan nola antolatzen duen jokaldia Bilbao Atletikek. Berriro sake luzearekin, badirudi baietz, karreri jartzen ari da, eta badoa Areso, goratu horrela iritsi dela 3. gola. Nolaskoainek ukitu nahian Villalibre berriro ere, Villalibre aukera, hortxe, piena ez da, San Bartolomé iritsi Benzedor, honen jaurtik eta kanpora. Baina antzeko jokaldia izan dugu, minutu gutxiren buruan,
Aresoren potentzia alboko sakea egindan, nolazkoainek ukitu, eta hor area txikian azaldu da Villa Libre, baina kasu hontan ezin izan du erremate garbirik egin, baina beste golaukera bat Bilbao Athletic entzat, eta eskumako galetik alboko sakeen bitartez, eta kontrarasoen eskutik ari da Bilbao Athletic arriskua sortzen. Hortxe, Dani Bibian. Gasteiztarrak aurre egin nahi du, Vicenteke baloia kontrolatu, Larrazabalek desmarkia egin du, baina azkenean baloia Aresorentzat izango da. Kaskantekoak Larrazabali eman. Hortxe, azkenean Davidek moztu du. Hortxe daukan ere, ondo Inigo Vicente. Eizkin egin nahi zuen, baina Cisnerosek bere burua lurrera bota du, eta azkenean baloia moztu du. Hortxe, Areso, Vicente. Erdiratza, gogor sartu da Cisneros, epaileak ez du esertzore adierazi, baina gogor sartu da, nolazkoainek benzedorrekin jokatu du. Ezkerre galera baloia rojonentzat. Ikusten ari gara, aldaketa taktiko txiki bat, izan ere, San Bartolomek eta Vicentek euren posizioak aldatu dituzten momentu baten, baina berri hori ikuste ditugu, euren egoera aldatzen, San Bartolome erditik, eta Vicente ezkerretik. Hortxe baloia Bibianentzat. Vicente bera, bere buruaren gainean buelta eman, eta oraintxe, 45 minutu eta 5 segundu bete direnean, atxeden aldira goaz, 3 eta huts Bilbao Athletic entzat, Victor San Bartolomek egin ditu bigol, eta bestea, Zier Villa Librek eskuratu du, ondo mutilak, 3 eta 0, atxeden aldira goaz, bigarren zatiarekin batera itzuliko gara, hemen Athleticen kanal ofizialean, Bilbao Athletic 3, Izarra 0. Galdu du, baina berriro ere galean Suarez erdiraketa egin nahi du, baloia errematean, ez da heldu Moreno, baina Larrazabalek buruz buruko egin nahi du, oso ondo bikain ederto, hortxe doa loiuko area barruan sartu erdiratu, Bartolomeren gola, eta jokera bai, berreskuratu du baloia, Areso, areara sartu nahian erdiraketa ingo du Kaskantekoa, bigarren lerrotik, gola berriro ere Victor San Bartolome, hortxe dago zuloa, eta birritan berreskuratu du, Bilbao Zabalatearen aurrean geratu liteke baloia, San Bartolomeren txat irugarren agin dezake pena, Julioka aldaratu du bai du baloia, eta hat-triketik gertu egon. Moztu, Zumaiarraren alderatzea, Erni, azin olako jaurtik eta egin duen Alex Maestresalas kapi. Espero daigun hortxe, kontuz, hortxe atepetik atera du baloia Javi Muruak, arriskua jarraitzen du Oleagaren gelditua azkenean, baina arrisku galanta sortu du. Bilbao Athletic jokalariak aro berrondo da, nolazkoain, honek buruzukitu Villa Libreren errematea, gol! Gol! Suarezek area bat sartzeko aukera du, honen jaurtik eta ondo dei Oleaga. Goratu horrela iritsi dela irugarren gola, nolazkoainek ukitu nahian Villa Libre berriro ere, Villa Libre aukera, hortxe, piena ez da San Bartolomeri itxi vencedor, honen jaurtik eta kanpora, baina antzeko jokaldia izan dugu, minutu
Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre Dani. propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Liebli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Ezagutu izen eta izan berezia duen Dani. klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Nerea, Liebli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Itxi, Iker. Zaren ariso. Erakutsi maite duzun hori. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre Dani. propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Liebli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Itxi,
Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. Jose Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Nierli, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka, Zu ere barne zaituen sentimendua. Itxi, Iker. Zaren ariso. Erakutsi maite duzun hori. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Descubre un club con nombre propio. Jose Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nierli, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Itxi, Iker. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. Jose Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz. Dime.
Bagaude berriro ere bueltan Lezamatik zuzenean ari baikara Bilbao Atletikek eta Izarrak jokatzen ari diren partida hau zuzenean eskainiz 11. jardunaldiaren baitan bigarren B mailako bigarren B multzoko partida dau eta zorionez lehendabiziko zatian berri onak kontatu ditugu izan ere Bilbao Atletikek 3 goletako abantaia lortu du 3 eta hutsekoa dugu marka joan Victor San Bartolomek 2 gol egin ditu eta Asier Villalibrek bestea ondorioz partida ondo bidean jarri du Gaizka Garitanoren taldeak eta orain bigarrengoan 3 puntuak etxean geratuko direla ziurtatu nahi izango dugu. Hortxe bigarrengo zatiaren hasiera San Bartolomek baloia nola eskuaini eta honek Dani Bibiani momentuz ez da aldaketarik egon, ez talde batean ez bestean eta 11koak gogoratuko ditugu Bilbao Atletiken Odei Oleaga dago atean, defentsan Areso eta Jon Rojo egaletan, erdiko atzelari gisa Murua eta Bibian, zelai erdian Vencedor nola eskuain eta San Bartolome eta erasoko jokoan egaletatik Vicente eta Larrazabal eta bederatzi postuan Asier Villalibre Izarrari dagokionez, Rodrigo Hernandoren taldeari dagokionez, Irizibar ratepean, Eneko Martínez eta Sauez egaletan, erdiko atzelari gisa Casado eta Galarza, zelai erdian Cisneros eta Maestresalas erdian, egaletatik David eta Garrido, eta erasoko jokoan Suárez punterdian eta Moreno aurrelari, erreferentziazko aurrelari gisa. Eta hortxe lehendabiziko minutua jokoan bigarrengo zatian, Unai Vencedorrek baloia Javi Muruari eman, eta honek Dani Bibiani Bilbao Atletikek eskumako erasotik antolatu du bere jokoa, eta oingoan ia eskerretik lortzen dugun erasoko jokoan arriskua sortze hortze Jon Rojo. Erdira sartu da eta Ares hori eman, honen Gaizka Larrazabali, baloa Eloiuko aurrera. Buruz-buruko egin potentzia handirekin Gaizka Larrazabal laugarrena sartzeko, zer nolako gola egin duen Gaizka Larrazabalek! Gol! Potentzia eta bere doai guztiak erakutsi ditu Larrazabalek. Loiukoak aurrera egin, indarrez, eta Julio Irizabarra atezainaren aurrean geratu danean, potentzia handiarekin definitu du laugarrena Bilbao Atletikentzat, 56 minutu Lezaman, 4 eta huts eta errepikapena ikustera goaz. Hortxe eskumako egaletik aurrera egin du, buruz-buru bi jokalari atzean utzita, eta Irizibarren aurrean jarri danean, potentzia handiarekin definitu du. Bere repertorioaren doairik onenak erakutsi ditu Larrazabalek, Bilbao Atletiken laugarrena egiteko, 4 eta 0, bikain mutilak, bikain. 4 eta 0, 57 minutu Lezaman, ondo bidean, 3 puntuak etxean geratuko dira, bolada txarrari amaiera emango zaio, eta autoestima dosia hartuko du Gaizka Garitanoren taldeak, gorantza begiratzen jartzeko, 17 puntu eskuratzeko, eta berriro ere optimismoz begiratzeko, hortxe Cisneros, Izarrak aurrera egin nahi du, baloia Morenorentzat, honek ez dio Garridori eman eta egalera zabaldu du Cisnerosentzat. Honek gorriri eskien egin erdirak eta kontuz, ondo Javier Areso, Jesus Areso, gogoratu bera naia Javier Izarraren aulkian dagoela. Baloia egalera, alboko sakea izango baita, Sauesek aterako du. Baloia Morenorentzat, baloia aurrera doa, baina ateko sakea izango da Bilbao Atletikentzat, Odei Oleagak aterako du, eta gogoratu bigarrengo zatia hasi eta berehala, Gaizka Larrazabalek gola aparte egin duela, Dani Bibian. Honek luze jokatuko du, baloia San Bartolomerentzat, baina Casado aurreratu egin zaio, honek Garridorekin, Martínezekin jokatu du, atzera egin nahian, eta hortxe Casado kukitu ostean, Bibianek babestuko du. Hortxe Gasteiztarra azkenean jokoz kanpoa adirazi du epaiak, Suárezen jokoz kanpoa, eta ondorioz Bilbao Atletikek aterako du. Luze joko du Odei Oleagak. Hortxe eskerretik aterako du baloia Laudioko atezainak. Eta berriro ere arriskua sortzeko aukera izango du Bilbao Atletikek. Hortxe Odei Oleagaren zartakoa. Ondo Villalibrek buru, San Bartolomek besteen bestegin, azkenean Martínezek alden du dezake, baina ondo San Bartolome presioan, falta, oso ondo eta oso trebe aritu da Victor San Bartolome,
Bigarren lerrotik etengabe sustean azaltzen ari den jokalaria, bi gol egin ditu, hirugarrena egiteko zorian egonda, eta hortxe bigarrengo baloi horietan eta bigarren lerrotik ondo mugitzen ari da lerro artean Barakaldoko erdilaria, eta berriro ere arriskua ere eman du, hortxe, noait esatearren kartera lapurtu baitio Eneko Martinezi, eta arean sartu aurretik lurrera bota dute. Beste gol aukera bat, igo egin dira Bilbao Atletikeko erdiko atzelariak Murua eta Bibian, Asier Villalibre nola ez area barruan da, eta buruz oso arriskutsua den Peru Nolaskoain ere, hortxe gola egin nahian, gogoratu Zumaiarrak lehendabiziko mailan aurreneko jardunaldian Hueskaren kontra buruz gola egin zuela, eta aurren moraldian ere Zornotzan berdina lortu zuela Amorebetaren kontra. Hortxe ditugu Gorri eta Larrazabal. Larrazabalek pasatzen utzi dute baloia jokoa Larrazabalentzat, prestatutako baloia zen, baina area barruan egindako jaurtik eta hori erosotasunez gelditu du Julio Irizibar atezainak. Hortxe, Gaizkaren arbeltxoa atera dute Bilbao Atletikeko jokalariek, baina azkenean Izarrako atezainak gelditu du Martinez. Honek baloia Casadori eman. Palentziako atzelariak ez du ondo jokatu eta Vencedor eta Vicenteren artean baloia berreskuratuko dute. Ez azkenean falta, Vicenteren falta adierazi du Carbonel jaunak, Valentziako kolegioko epaiak, baloia Morenorentzat. Egaletik erdiratu nahi zuen, Bibianek ukitu eta alboko sakea izango da Izarrarentzat. Hortxe Eneko Martinez. Honek taldekideak bilatzen ditu, luze aterako du, hortxe erdiraketa egin du Garridok, baina arazorik gabe, Bilbao Atletikentzat izan ere baloia kanpora joan da, eta Odei Oleagak egingo du ateko sakea. Laudiokoak luze joko duelakoan gaude, izan ere taldekideak aurrera bidaltzen ditu, eta ondorioz metroak irabaziko ditu Bilbao Atletikek. Odei Oleaga. Jaurtik eta egiteko prest. Hortxe. Nolaskoain borrokan ukitu duzu Maiarrak. Villalibrek beste inbeste Larrazabal atearen aurrean geratu liteke azkenean ondo gurutzatu da Zauez. Eta Bilbao Atletiken aukera eraotzi du. Casado. Izarrako atzelariak buru altzatu eta luze jokatu. Morenok bizkarrez kontrolatu du. Atzean Bibian du. Oazen Aresok baloia kontrolatzen duen. Ez, azkenean Davisek hartu du. Valentziarrak atzera, baina ondo azaldu da Gaizka Larrazabal. Eskumatik, baloia sakon Aresorentzat, ez da iritsiko, orain bai, ondo, Areso, kontu, horre, sekulako ostikoa eman diote, baina azkenean arbitroak kornerra adierazi du. Falta izan ziteken, mina hartu baitu Aresok, aldaratzean Zauesek baloia eta jokalaria aurretik eraman dituelako. Azkenean kornerra izango da, hortxe errepikapena, ostikoa eman dio hor Aresori, falta izan ziteken, baina azkenean kornerra izango da, Gaizka Larrazabalek aterako du kornera. Zutitu da Jesus Areso, kolpe galanta jaso ostean. Ia, bosgarrena iristen dan, guazen mutilak, kornerra aterako du Larrazabalek. Area barruan Bilbao Atletikeko lau jokalari eta aldaratzearen bila beste bi, Vicenteres area barruan, kontuz Larrazabalek ez du atera, baina Villalibreri erori zaio baloia. Gernikarrak berriro Larrazabali eman. Ia oraingoan erdiraketa egiten duen, Larrazabalen erdiraketa Murua sartu da, baina ukabilekin aldendu Irizibarrek. Erdiraketa egin du San Bartolomek, azkenean Irizibarrek kontrolatu, eta Izarrarentzat da baloia. Pena izan da, izan ere, geldikako jokaldietan ere min egiteko jokalariak ditugulako, garaiak dira, bai Murua, bai Bibian, Nolaskoainek abilezen dira du buruz, eta Villalibre aria gizona baita. Maestresalasek Cisneros eman, honek paparrez kontrolatu, atzera egin nahian, hortxe egin du Zauesek egalerantza, hor Daviz azaldu da, Moreno aurrera egin nahi du, hor pos Garridori eman, honek aurrera egin nahian, baina azkenean Bibianek kontrolatu du, kontuz Dani, ondo, Unai Vencedorrentzat, honek atzera Javi Muruari mina hartuta geratu da Bibian lurrean, Vencedorrek baloia kanpora bidaliko du, ez azkenean Vicente kontrolatu du, altzatuko dela dirudi, eta jokoan jarraituko dugu, Vicente, Vencedor, Ormabiko egin nahian Vicenterekin, Derioko aurrera, ondo gurutzatu da Eneko Martinez, baina azkenean Bilbao Atletikentzat alboko sakea izango da. Jon Rojo katerako du, horrik hartu du baloia, eta alboko sakea egingo du.
Gorrik Benzedorri eman. Honek luze, kontuz hor falta egin diote Victor San Bartolomeri, izan ere Ukondorekin buruan eman diote Barakaldokoari, Larrazabalek du baloia, Aresori eman, ia arriskoa sortzen dugun, Kaskantekoaren erdiraketa, azkenean ez da baloia aterako eta Saguesek kontrolatu du, baina esan dezakegu, San Bartolomeri falta egin diotela, jauzia arriskutsua egin baitu, Kasadok, hortxe, San Bartolomek, Vicenteri eman, eta honek Zumaiarrari eman, Penuru nola eskoaini, eta azkenean defentsan dugu baloi jabetxa, Murua, Vicente, Vivian, Vencedor, hortxe 17 urteko erdilaria, Bilbotarrak atzera, Viviani, Santutxun aritetutako jokalariak Muruari, honek Aresori, Murua, Vivian, guazen mutilak, baloiaren kontrola berreskuratu dugu, jabetza nolabait ziurtatze aldera, eta hortxe, berriro lerro artean Victor San Bartolome, erdiratuko du Barakaldokoak, kanpora pena, baina aipatu dugu moduan leku guztietatik azaltzen ari da erasoko jokoan Victor San Bartolome, area barruan orain egaletara erortzen, eta bigarren lerroko jokalari dizdiratzu moduan azaldu zaigu Victor San Bartolome. Ondo, partida bikainan, Julio Irizibarrek aterako du, luze. 55 minutu hemen Lezaman, 4 eta utz Bilbao Athletic entzat. Irizibarrek luze, nola eskoainek buruzukitu. Berriro ere Zumaiarrak baloia kontatu, gaizki. Morenori erori zaio, aurrera doa Izarrako aurrelaria. Jaurti nahi dau, eta ondo azaldu da bere lekuan, zegokion tokian Odei Oleaga, baloia ondo gelditzeko. Eta berriro ere jokoan jartzeko Dani Vivian, area barruan, aurrea Gasteiztarra. Santutxuko jokalari hoiak buru altzatu du, eta egalera zabaldu nahien Villarribiorek ez du ukitu, eta azkenean defentsak eragotzi du pilota hori Gaizka Larrazabalen gana iristea. Moreno, berriro ere aurrerantza pasea eman dio Suarezi, kontuz, area barruan, Jaurtik eta ondo gurutzatu da Dani Vivian, eta azkenean Odei Oleagak hartu du pilota. Honek Jon Rojori eman, Gorrik Vicenterekin jokatu, honek ostera ere atzera Dani Viviani. Luze, Victor San Bartolomerentzat, honek buruz, Villalibrek baloia kontrolatuko du, Gernikarraren pasea egalerantza Larrazabalentzat. Kontrolatu egin du Loiukoak, Nolaskoaini eman, Zumaiarrak buru altzatu eta Vicenteri eman, honek presioan bi jokalari zituen, atzerantza joan da baloia, eta berriro ere erdiko atzelariak kontrolatuko dute, Odei Oleaga. Porteroak luze joko du, eskerrerantza, Jon Gorrik buruzukitu nahi du, baina azkenean Garridok aurrerantza bidali du baloia Izarrarentzat. Hortxe Eneko Martinez egaletik, arriskua sortu nahian Izarra, kontuz, baloia Odei Oleaga kontrolatuko du, eta berriro ere Bilbao Athleticek jokoa sortu nahiko du. Hortxe Areso, honek Muruari eman, aurrera Nolaskoainekin, Muruarentzat da baloia ostera ere. Vivian, patxadakin Muruari eman. Honek Nolaskoainekin jokatu du. Murua Vivian. Guazen mutilak, hortxe Jon Rojo. Gorririk izkin egin dio Garridori. Eta erdirantzadoa, ondo. Vencedor. Vencedorrek baloia galdu du. Berriro ere borrokan Bilbotarra. Garridok dauka. Ondo gurutzatu da Gorri. Falta adirazidu epaileak. Vencedorrek egindako falta. Hortxe aldaketa egitera doa, izan ere 16 zenbakiarekin Jose Luis Recalde sartuko da, Francis Suarezen ordez, 58. minutuan, Izarraren lehendabiziko aldaketa, 16 zenbakidun Jose Luis Recalde, Francis Suarezen gatik zelairatuko da. Hortxe erasora doa, arean sartuko da, izan ere, Vencedorrek egindako faltaren ostean aukera izango du Izarrak ondo Davizen erdiraketa, baina ederto baten eragotzi du Bilbao Athleticek arriskua, eta orain Odei Oleagak ukabilez aldendu du, eta azkenean defentsa batek egindako jaurtiketa, kasu hontan Kasadok egindako jaurtiketa kanpora joan da, Galarza izan da barkatu, eta Bilbao Athleticek aterako du. Vivian. Aurrera dago baloia, kontuz, ez da jokaldi, ez da ondo aritu, eta azkenean Izarrak berreskuratu du, kontuz, baloia atera berri den Recaldek jaurti du, Bilbao Athleticek defentsan aldaratzea sortu du,
Eta oraingoan kontrarazo antolatu nahian, nola eskoinek Larrazabali eman dio, baina Loiukoak laban egin du, eta ondoren ezin izan du baloia kontrolatu. Baloia Izarrarentzat. Galarza. Honek galera zabaldu du, baina Jon Rojo kontrolatu du baloia. Vicente. Honek vencedorri eman. Ondo, baloi bikaina, ez da Larrazabali iritsiko, Julio Irizibarrek alden du baloia, eta jabetza berriro ere Bilbao Athletic entzat izango da. Javi Murua. Honek esferikoa, Odei Oleagari eman. Oleagak aurrera bidaliko du baloia. San Bartolomek ez du jauzirik egin, eta ondorioz Casadok buruz jodu baloia. Garrido aurrera antzadoa. Kontu, sondo horre, Jon Rojo aurrean jarri baitzaio, honen erdiraketa Morenok ez du ukitu eta kanpora joan da, arriskutsua zen, baloi loratua, baina ez aurrelariak, ez atzelariak ez dute ukitu, eta azkenean ateko sakea izango da Bilbao Athletic entzat. Laugarren gola egin du Bilbao Athleticek, eta orain kontrareson saiatzen ari da Gaizka Garitanoren taldea, aldiz Izarrak erakutsi du ez duela amorerik eman nahi, lehendabiziko aldaketa egin du Rodrigo Hernando entrenatzaileak, eta jaurtik eta pare bat egin dituzte, erdiraketa honekin ere arriskua sortzeko aukera izan dute, eta hortxe kontuz izan behar dugu, defentsako lanetan gure atea hutsean mantendu ahal izateko. Irizibarrek Casadori, hortxe Villalibre presio lanetan. Maestresalas kapitaina, ondo San Bartolome presioan, azkenean ondo atera du baloia. Garridok baloia Morenori eman dio, ondo Larrazabal. Baloia berreskuratu du Bilbao Athleticek, baloi sakona Villalibreren-zat. Ia Gernikakoak borroka hortatik zer ateratzen duen, Casado ez du talarri, ondo baloia Vicenteren-zat. Presio horrek fruituak eman ditu, Villalibreren presioak hortxe, Vicente area barruan erdirak eta ez da inora geri bigarrengo zutoinan, eta azkenean hortxe Larrazabal, baloia berreskuratu du presioan ondo, alboko sakea Bilbao Athletic-entzat, berriro ere, presio aurreratu horrek fruituak eman ditu, Bilbao Athletic baloia erasoan berreskuratu du, eta Inigo Vicenteren erdiraketara ez da inori iritsi, baina eskumako egalean Larrazabalek baloia borrokatu, eta gogoratu lehendabiziko zatian 3. gola antzeko jokaldi batetik iritsi dela, Aresok egingo du alboko sakea, luze, nolazkoainek ukitu nahi zuen, baina azkenean aldaratzea berriro ere Aresorentzat, Kaskantekoak aurrera egin du erdiratu, eta alboko sakea izango da berriro ere. Gogoratuko dugu, 3. gola, modu horretan iritsi dela, hortxe Armabikoa Aresotan nola eskoinen artean ez da iritsiko Kaskantekoa, azkenean ateko sakea Izarrarentzat. Hortxe, momentu honetan Bilbao Athleticek erasotzen duen porteria hori, Armaia berriaren aurrean dago, eta aldaketa berriro ere, 8 zenbaki duen Maestresalas kapitainak zelaia utziko du, eta haren ordez Alex Hinojosa zelairatuko da, 62. minutuan, bigarren aldaketa egin du Izarrak, badoa Maestresalas kapitaina, eta haren ordez Alex Hinojosa zelairatuko da. Hortxe, besokoa jarri du Hinojosak, eta hortxe, bigarren aldaketa egin du Izarrak, Bilbao Athleticek oraindik ere ez du aulkia mugitu, ikusiko ditugu ondoren Gaizka Garitano egingo dituen aldaketak. Hortxe, San Bartolome borrokan Cisnerosek eraman du baloia. Aurrera antzagin nahi zuen, baina baloiak Peru nolaskoinen hankan jodu, eta alboko sakea Izarrarentzat izango da. Hortxe, David, honek Eneko Martinezi, Morenorekin jokatu nahi zuten, baina Bilbao Athletic berreskuratu baloia. Alboko sakea Lehoikumentzat, eta lehendabiziko aldaketa orain bai, 73. minutuan, 6 zenbakiarekin Unai Vencedorrek zelaia utziko du, eta horren ordez 15 zenbakiarekin Antonio Salado zelairatuko da, Sestaoko erdilaria berdegunera sartuko da, eta Unai Vencedorrek 17 urteko jokalariak zelaia utzi lan esker gain ostean. Hortxe Lezamako zaletuen txalo artean doa Unai Vencedor, eta haren ordez Antonio Salado berdegunera. Alboko sake egingo du Jesus Aresok. Luze jokatu nahian, hortxe Larrazabal gorputzarekin baloia babestuz, Loiukoak aurrera egin nahi du, ondo, ederto ez, azkenean iakorner lortzen duen, ez pena, baloia aldendu du, Izarrak, hortxe Rekaldek atzera egin du, aurrera
Rekalderentzat berriro ere, kontuz, murua iristen den, ondo, atzelariak bidea itzi dio, kontuz Rekalderekin, honen ez da jaurtiketarik, oso ondo, ederto, Javi Murua, falta egin diote, ondo babestu du baloia, posizioa hartuz, eta azkenean Rekalderi baloia uztu dio, honek jaurtiketa egin behar zuenean, ederto baten Javi Murua. Baloia Bilbao Atletikentzat, Odei Oleagak aterako du. Luze berriro ere, zen ere, metroak irabazten doaz erdiko atzelariak, eta jokalai ia guztiak zelai erdirantza baitoaz. Odei Oleagak luze, Victor San Bartolomek jauzi ingo du, Bilalibreko ukitu, ia Bizentek kontrolatzerik duenez, azkenean ez, eta Casado kaldendu duen arren, Nolaskoinek kontrolatu du, Jon Rojo, honek aurrerantza egin nahi du, Bilalibrek baloia babestuko du, eta buruzukitu, Bizenterentzat zijoan baloia, baina Casadok bere atezainari eman dio. Honek burua altzatu eta luze jaurti du baloia, Rekalderentzat. Odei Oleagak aldendu beharko du, bai, azkenean bai, Laudioko atera da, eta Alboko sakera bidali du baloia. Izarrak egingo du sakea, Alboko saketik, Eneko Martinezik Cisnerosi eman. Zangotzakoak egalera zabaldu. Hortxe Izarraren joko antolatu nahian, Cisneros berriro ere. Saladoren presioaren ostean Casadori eman dio. Honek luze galera zauesentzat. Bularrez kontrolatu. Eta erdiratu nahiko du. Baloia Bilbao Atletikeko atzelari baten jo du. Kontu, Rekaldeko baloia du kontrolean. Eta azkenean Victor San Bartolomek luze jo du. Arazoak eta arriskua aldentzeko. Casado. Cisneros. Bere buruaren gainean buelta eman. Eta aurrerantza jo du. Hortxe jokoan David, honek Casadori eman. Eneko Martinez, David, Garrido, izkine egin dio Antonio Saladori, baina azkenean falta adierazi du epaileak, Antonio Saladok egindako falta, eta Izarrak aterako du. Adi egon behar du jokaldi hauetan, arriskua sortu baitu lehendabiziko zatian zein bigarrengoan Izarrak eta markagailua gure atea utzean lagatzeko, adi egon beharko dute gure jokalariak, guazen mutilak, markagailu borobila dugulako momentutan, 4-0, 76 minutu jokatu direnean, eta 3 puntuak etxean geratuko direlakoan gaude, guazen mutilak. Davies eta Garrido baloiaren inguruan. 5 errematatzaile sartu dituzte arean, eta Bilbao Atletikeko 7 gizon daude gure segurtasun eremuan. Daviesek atera, kontuz errematea, eta errematea hona egin du Morenok, baina Odei Oleaga zegokien tokian zegoen, eta Laudiokoak baloia harrapatu du. Murua, San Bartolome ez da pasea hona izan, eta Hinojosak moztu du. Honek Rekalderi eman, Daviesek Sauesi, eta honek kapitainari, Cisnerosek baloia jokatu du, bere atezainarekin. Irizibar, honen zartakoa, Rekalde eta Muruaren arteko borroka, eta Carbonel jaunaren esanetan Bilbao Atletikeko atzelariak Izarrako aurrelaria bultzatu du, eta aldaketa, bigarren aldaketa Bilbao Atletiken, 77. Minutuan, Asier Córdoba zelairatuko da, Atletikoko lehen taldeko Iñigo Córdobaren anaia, eta Victor San Bartolomek bere lekua utziko dio, lan bikain egin du Barakaldokoak, 2 gol egin ditu aurreneko biak, eta hortxe Jario eta alegin handia burutu ostean, Asier Córdoba zelairatu da, bigarren aldaketa Bilbao Atletiken. Oain, baloia arean sartu nahi dute Izarrako jokalariak, errematea egin du, eta azkenean jokoz kanpo adierazi du Marrazainak. Errematea egin du Rekaldek, baina aipatu bezala ezerezean geratu da jokaldia, izan ere, epaiek jokoz kanpoko adierazi baitute. Eta hortxe, albistea, izan ere, Areso zelairatuko baita Izarran, 78. Minutuan, Aresok Garrido ordezkatuko du, eta ondorioz Javier eta Jesus Areso anaiak ditugu momentu honetan berdegunean.
Bilbao Atletikeko 2 zenbakia eta Izarrako 15 zenbakia. Jesus 1989an jaio zen eta Javier 1987an une berezia familiarentzat zalantzarik gabe. Jokoan jarraitzen dugu Cisneros. Honek baloia aurrera bidali du, Kontuz Moreno aukera baitu Rekalde, honek izkin egin jaurtitzeko aukera zuen, baina ondo azaldu da. Jesus Areso baloia mozteko eta kornerrera bidaltzeko. Adi egon behar dugu, tentuz, intensiade handia mantenduz, izan ere, defentsa lanetan indarrak biderkatu beharko ditu hain Bilbao Athletic kornerrean. Jokalari asko area barruan, erdiraketa Rekaldek errematatu du berriz, kanpora. Duela minutu gutxi zeleratu den aurrelaria da hau, Jose Luis Rekalde, baina erremate batzuk egin ditu dagoeneko, lerro artean mugitu da, eta nolabait talde nafarraren erasoa bizi berritu duela esan genezake. Baina, gure nahia da, Bilbao Athletic atea utzean mantentzea, eta albaldin bada, errenta are gehiago handitzea, Odei Oleagaren zartakoa, bila librek ukitzen duen, azkenean Galarzak aldendu du, Hinojosa, ondo gurutzatu da Salado, baina baloia kanpora joango da, eta Zaguesek egingo du, alboko sakea Izarrarentzat, guazen mutilak! Zaguesek atera, honek Rekalderi eman, aurreantza doa aurrelari nafarra, kontuz, badoa aurrera metroak irabazten kondukzioan, baina ondo gurutzatu da Antonio Salado, Asier Kordobarentzat da baloia, zeleiratu berri den jokalaria aurrera doa, hortxe Asier, ondo, leian Javier Aresorekin, bultzatu egin du, baina area barruan sartu da Asier Kordoba. Berri hori bultzatu dute, epaiak ez du ezer adierazi, bi bultzaka da eman dizkiote, bata lasterkazi joala eta bestea baloia kontrolatu nahian, baina ez du ezer txore adierazi. Eta orain Izarrak arriskua sortu nahiko du, hortxe ondo presioan Gaizka Larrazabal, Hinojosa, honek Kasadori eman, atzetik Asier Kordoba dator, Hinojosak bere buruaren gainean buelta emateko aukera izan du, eta ezkerreko galera zabaldu du, hortxe David, honen erdiraketa, noraskoainek ukitu, eta azkenean Bibianek alden du, Larrazabalen gainean egin du botea, eta orain Zaguesek du baloia, Javi Muruaren aldaratzea, Casado baloiarekin, erasoan ari da Izarra, Eneko Martínez, honek aurrera egin nahi du, Aresori eman baloia, baina ondo gurutzatu da Jon Gorri, kornera ekiditen duen, bai, kornera ekiditen du ondo Gorri, izan ere, pratikoki gorputza zelaitik kanpo zuenean, aldaratzea egiteko aukera izan du, honek Aresoren hanketan jo du, Javier Aresoren hanketan, eta Odei Oleagak egingo du ateko sakea. Laster Bilbao Athleticek 3. aldaketa egingo du, Jurgi Oteo zelairatuko da, baina oraindik txandala eta petoak kendu beharko ditu, eta bitartean jokoan jarraituko du, hortxe Odei Oleagaren zartakoa, Bilalibrek Paparrez, ondo baloia Gorri eman da, ez dira elkar ulertu Gorri eta Asier Kordoba, azkenean Casado kontrolatuko du baloia eta Irizibar atezaineri eman dio. Valladoliden aritutako jokalariak Casadori itzuli dio, honek baloia luze, Ian Olaskoinek ukitzen duen ondo, Larrazabalek buruz bebai, Saladok baloia Soropilan jarri, eta Olaskoini eman, Gorri, Bibian. Fentsa-lanetan, bikain aretu dira orain arte, Bibian eta Murua, Areso, berriro ere Bibian, Saladorekin jokatu, Zestaukoak egalera zabaldu du, Gorrirentzat, Bibian, guazen mutilak, hortxe Murua, Areso, Larrazabal, Nolaskoain, metro batzuk atzerago azaltzen zaigu orain Peru Nolaskoain, gogoratu behar da, lehen taldearekin erdiko atzelari gisa aritu dela, besteak beste, Huesca, Leganés, Rayo edo Bartzelonaren kontra, hortxe Larrazabal, Vicente, ondo, hortxe falta egin dio Zaguesek, arbitroa jarraitzen utzi du, Gorri, Jon Rojok aurre egin nahi du, baloia Saladorentzat, bultzatu dute, Kordobarentzat da baloia, bi jokalarien artean atera nahi zuen, baina Cisnerosek moztu du, Rekalderi eman, Neulaskain, baloia aldendu du, bi zenbaki duen jokalarieri eman dio, eta kornerra izango da Bilbao Athletic entzat, kontuz, mina hartu du,
Mina hartu du Bilbao Athleticeko jokalariak. Hortxe Gaizka Larrazabal dela uste dugu. Ez da Gaizka Larrazabal. Hortxe errepikapena. Ia ikusteko aukera dugun. Hortxe Asier Kordoba da lurrean dugun jokalaria. Eta zerbitzu medikoak berdegunean daude. Ia zer duen jakiteko. Eta alik eta lasterren osatzeko asmoz. Bitartean taldekidek ura eta hidratatzeko aukera baliatzen dute. Uradan eta hidratatzeko aukera. Hortxe ikuste ditugu Areso, Vicente edo Nolaskoain ura edaten. Aldiz Izarrako jokalari gehienak area barruan daude. Kornerra defenditu behar dutelako eta euren artean beharrezko ikusten dituzten ajusteak egin alizateko. Geldialdiarekin. Kordoba min hartuta baitago, Manola baiteko utxartea bizitzen ari gara hemen Lezaman. Espero daigun Asier Kordoba laster osatzea. Min hartuta dago, animo mutila. Saietz inguruan kolpe hartu duela dirudi. Ia arnazteko arazorik ez daukan. Kolpe gogorra da eta momentuz prest zegoen aldaketak itxoin beharko du, izan ere Asier Kordoba sendatu bitartean, Bilbao Athleticek ez du aldaketarik egingo. Eta hain kornerra, 75 minutu Lezaman, Inigo Vicentek aterako du. Guazen mutilak, hortxe, motzean jodu Gaizka Larrazabalekin Ormabiko eginda erdiratu, pena Villalibreren errematea kanpora joan baita, Gaizkaren arbeltxoaren beste kapitulo bat ezagutu dugu, hortxe prestatutako jokaldian, eta aldaketa, eta min hartu duen Asier Kordobaren ordez, Jurgi Oteo zelairatuko da. Pena Asier Kordobaren zat, 8 minutu eman ditu zelaian, izan ere, kolpe horren bitarte saietzetan min hartu du, eta haren ordez, Jurgi Oteo zelairatu da 17 zenbakiarekin. Espero daigun Jurgi Oteok sorte gehiago izatea. Izan ere, aipatu duen moduan, Asier Kordoba 78. minutuan zelairatu da, eta mina hartuta zelaia utzi behar izan du. Baloia kanpora joan da, ez? Bai, ez? Marran botea eman ostean, azkenean bai, Eneko Martinezek egingo du alboko sakea. Hinojosa. Honek aurrera Sauesentzat. Esker lateralak buru altzatu eta Morenorekin jokatu nahi zuen, baina berriro ere oso ondo azaldu da Javi Murua. Alboko sakea Izarrarentzat, 77 minutu Lezaman, 4 eta utz Bilbao Athletickentzat, goratu golak Victor San Bartolomek egin dituela, lehendabiziko biak behintzat, ondoren Villalibrek ere 3. lortu duela, eta hortxe Villalibre, 5. lortzekotan ondo Gernikakoa, jaurti, aldaratzean Salado, eta ondo gurutzatu da Cisneros 5. ekiditeko. Pena kornerra izango da, izan ere, Villalibrek gola egiteko aukera izan du, aldaratzea Saladori erori zaio, hortxe Villalibre atearen aurrean geratu denunea, izkin ostean eta atzelariak aldarazi du, eta azkenean Saladoren jaurtiketa kornerrera joan da, Vicentek Saladorekin jokatu, Toni Salado, Vicenteri itzuli, ia Deriokoak aurrera egitea lortzen duen bi jokala ditu gainean, bai, trebezia handiz, pena, azkenean Hinojosa gurutzatu da. Falta adierazi du, Vicenteren falta adierazi du Carbonel epaileak. Eta Izarrak jarriko du baloia jokoan. Casado izango da. Luze joko du. Bai Morenok, bai Rekaldek baloia askatu dutelako. Baina Villalibrek ondo eragotzi du Irizibarri egin beharreko pasea eta azkenean bai Luze. Ez du Davidek kontrolatu eta Murua azaldu da, Aresori emateko. Kaskanteko aurrera doa. Kamisetatik heldu diote Toni Salado. Aurrera doa Sestauko jokalaria. Ondo lerro artean Villalibreren entzat bakarrik geratuko da. Falta argia egin diote. Eta txartela ikusiko du atzelariak. Txartel garbia izango da. Txartel horia. Partiduko aurrenekoa izan ere. Asier Villalibre porteroaren aurrean geratu beharrean zegoen. Eta indar handiz lurrera bota dute. Ia, errepikapena ikusteko aukera dugun.
Bilbao Atletikek bosgarrena sartzeko aukera zuen, baina Villa Libre lurrera bota dute, hortxe errepikapena, Saladoren pasea, eta Sauesek lurrera bota du Villa Libre, partidako lehendabiziko txartela, 79. Minutuan, eta Bilbao Atletikek bosgarrena egiteko aukera izango du. Bigarren txartela izan da, eta zentzu horretan, hortxe Bilbao Atletiken aukera, falta baten bitartez. Oteo eta Vicente daude baloiaren inguruan, Salado metro batzuk atzerago. Hortxe, Salado kastinduko du baloia, aurreratu eginda Eneko Martinez gisa ezitik, eta azkenean alboko sakea izango da Bilbao Atletikentzat. Vicente Oteorekin jokatu, berriro ere Deriokoa baloiarekin, honek Jon Rojori eman nahi zion, baina Javier Aresok moztu du baloia, azkenean Bibianek nolaskoaini emango dio. Peru eskerretik Gaizka Larrazabalekin aurrera egin nahian Deriokoa, azkenean alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Jon Rojo egingo du sakea. Ontxe Larrazabal ikusten dugu eskerretik eta Oteo eskubitik, hori beste aldaketa taktiko bat izan da hirugarren aldaketaren ondoren, eta oraingoan jokoan 80 minutu bete direnean, Aresok du baloia, honek Villa Librerekin jokatu nahi zuen, Cisnerosek baloia moztu, eta azkenean alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Aresok egingo du, oratu bere anaia Javier zelaian dagoela, kasuntan Izarraren elastikoarekin Villa Libre, Gernikarrak Vicenteri eman. Honek aurrera egin nahi du, ez da pase ona izan, eta Eneko Martinezek moztu du, Moreno, ondo nolaskoain, Villa Libre, lurrera bota dute Gernikarra, falta berriro ere, baloia Bizkarrez kontrolatu du, hor fisikoki oso indartsua da Villa Libre, eta lurrera bota behar izan dute Gernikarra. Vicentek Saladorekin jokatu, Bibian, atzera Odei Oleagarentzat. Laudiokoak Javi Muruari eman dio. Aurrera doa, kamisetatik heldu egin dio Rekaldek, eta falta nabarmena izan da. Peru nolaskoain, Bibian, Jon Rojo, Gorrik Toni Saladori eman, kontuz, izan ere Hinojosak baloia lapurtu dio, Moreno borrokan Bibianekin, buruz buruko falta dirazi du epaiak, buruz buruko borroka zan, biak indartsuak gira, gorputz handiko mutilak, eta azkenean marrazainak adierazitako falta, adieraziz Dani Bibianek kamisetatik heldu eta hanka sartu indiola, eta ondorioz falta arriskutsua izango du Izarrak. Azkeneko minututan barreiatu gara, 82 minutu Lezaman, oraingoan golaukera Izarrak izango du. Hortxe dago David, falta jaurtitzeko prest, gisa esian Vicente eta Larrazabal, Odei Oleaga aginduak ematen, eta Bilbao Atletikeko beste 8 jokalariak ere area barruan daude. Kontuz, Adi Botilak Adi, Davidek atera bidali du, Odei Oleagak ukabilez aldendu du arriskua, Oteok buruz eta kontrara, son ateatzeko aukera, Inigo Vicente, irubiren kontra, badoa Vicente, Larrazabal eta Oteo ditu alboan, Vicente Oteo hori emanea Jurgi, pasea Larrazabal entzata gola! Gol! Bilbao Atletiken gola! Bosgarrena, 83. minutuan, Gaizka Larrazabalek sartu du, jokaldi eta kontraeraso bikain baten ondorioz, gogoratu, jokaldia, Lizarrak jaurtitako falta baten ondorioz hasi dela, Davidek jaurti, Odei Oleagak ukabilez aldendu, Oteok buruz ukitu, Vicenteren konduzioa praktikoki Izarraren area barruraino, sakonean Jurgi Oteoarentzat eta Barakaldokoak Gaizka Larrazabali asistentzia eman dio, bosgarrena sartzeko jokaldi azkarra kontrarasoan doai guztiak azaleratuz, bosgarrena markagailu biribila Lezaman, Bilbao Atletikek 5, Izarrak utz, Gaizka Larrazabalen bigarrena. Hortxe partida bukatzeko 6 minutu falta dira, Izarra jokoan, Eneko Martinezuk baloia. Presioan
Hortxe, azkenean kanpora, Bilbao Atletikentza, baloia ez izar, ez, bai, azkenean Bilbao Atletikentza, hasieran Marrazainak kontrako adierazi duen arren, epaiak zuzendu egin dio, eta hortxe, gure mutiak jokoan, Jon Rojoko deio leagari eman. Laudiokoak luze, ia Oteok baloia zelaia mantentzen duen Vicente aurrera joan nahian, kontrolatu du eta Oteo hori eman, Oteok Vicenteri, honek Jon Rojori, Javi Murua, ondo, Arin orain, nolaskoainek gaizki eman dio, eta David gurutzatu da. Sauez. Hortxe, Hinojosak Morenori eman dio baloia, baina ondo botadu bere burua lurrera Jesus Aresok, eta alboko sake egingo du Izarrak. Nafarrek baloia jokoan jarri dute, Hinojosa. Honek erdiratu du, baina baloia ateko sakera joango da, eta Odei Oleagak jarriko du baloia berdegunean. Vicente, metro asko inditu atzera Deriokoak, baloia egalera zabalduz, Larrazabal, eskumatik doa loiukoa, ondo potentzia handiarekin, praktikoki 85 minutuan eta potentzia ikusgarria erakusten Larrazabal. Oteo, ez dira ondo ulertu, eta Cisnerosek berreskuratu du Nafarrentzat. Presioan, Vicenteren falta adierazi du epaia, Carbonel jaunak, presioan Bilbao Athleticek baloia berreskuratzeko aukera baitzeukan, baina azkenean Nafarrek jarriko dute baloia jokoan. Casado egingo du sakea. Luze. Sauesek ukitu, Davidek Hinojosoari eman. Kapitainak burua altzatu, eta Cisnerosi eman dio, honek Casadori. Eneko Martínez. Eskumako egaletik sartu nahian Izarra orain. Ia mutilak ondo eusten diogun. Kontuz, Rekalderen jokos kanpoa adierazi, ez Aresoren jokos kanpoa adierazi du Marrazainak. Amago zenbakidun Aresoren jokos kanpoa adierazi dute. Eta ondorioz baloia Bilbao Atletikantzat. Oteo. Jurgik buru altzatu, eta jokoaren norabide aldatu nahi zuen, baina Sauez gurutzatu da. Hortxe baloia sakonean Morenoren zatzen, baina Odei Oleagak kontrolatu du. Jon Rojo. Vicente. Ondo. Aurkariak atzean lagatu sakonean, Jurri Oteoren zat. Ezkerretik, hortxe doa Barakaldoko arean sartu diteke, erdiraketa egin du, ez da baloia Villalibreren gana iritsi, izan ere, erdiko atzelariak moztu eta azkenean Julio Irizibar atezainak hartu baitu. 87 minutu Lezaman, 5 eta utzi Bilbao Atletikentzat, 3 puntuak Lezaman geratuko dira, bolada txarrari amaiera emango zaio, eta gure lehikumeak 17 punturekin jarriko dira sailkapenean. Goazen mutilak. Casado. Honek Eneko Martínez eman, presioan Salado eta Jurgi. Baloia berriro ere Casadorentzat. Galarza. Honek Casadori. Galera zabaldu nahi zuen Sauesentzat, baina Aresok atzera bidali du eta Odei Oleagak kornerra ekidingo du. Laudiokoak baloia berdegunean jarri du eta Davidek kontrolatu. Valentziarrak aurre egin nahi du, Larrazabal eta Aresoren presioa gaindituta, baina ondo kaskantekoa Javi Muruari emanez eta honen aldaratzea kanpora joango da. Ateko, alboko sakea, kasuntan Izarrarentzat. Guazen mutilak guazen, azkeneko alegina, 88 minutuan gaude, puntuak etxean geratuko dira, eta lan txalogarria egin du gaurkoan Gaizka Garitanoren taldeak, hortxe aleginan Peru Nolaskoain. Honek Larrazabali eman sakonean Vicenterentzat, ia 6. iristen dan, Vicentek buru altzatu, Villalibreri eman, hortxe Gernikarra, gol! Gol, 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 gol! 6. lortu du Bilbao Athleticek, Asier Villalibreren bigarrena, Inigo Vicenteren jokaldi bikainaren ostean, 6 eta huts, 88 minutua, eta Asier Villalibreren bigarren gogola. Victor San Bartolomek bi egin ditu, Larrazabalek beste bi,
Eta Asier Villalibrek beste hainbeste, 6-0 hortxe, Inigo Vicenteren jokaldia, pase area barrura, eta hortxe Asier Villalibre killer lanak egiten, Gernikako horren bigarren gola, 6-0 Bilbao Atletikentzat, eta modu ezin hobean bukatuko du Bilbao Atletikek azken partidetako arratsa. Izan ere gogoratu behar da, Gaizka Garitanoren mutilak, gure mutilak lehian egon direla, baina Sanzeren kontrako partidan, zein Mirandes eta Arenasen aurkako norgehiagoketan azkeneko minututan iritsitako porrotek min eman dute, eta gaurkoan nagusi hasieratik bukaeraraino autoestima dosia, konfidantza gure mutilentzat, eta beste 3 puntu etxean gorantza begiratzeko. Goazen mutilak, Jon Rojo, Hinojosak du baloia orain. Honek David Zieman, nolaskoa impresioan, Sauez, David, Areso eta nolaskoain defentsa lanetan, Larrazabalek baloia ukitu, baina azkenean Davidek eraman du, Areso, kondo, aurrera doa kaskantekoa, Villalibre, Vicenteren pase sakona, defentsak moztu du, hortxe, ondo, partida bukatu da, 80. minutua bete eta berehala, 6-0 Bilbao Atletikentzat, gogoratu, Victor San Bartolomek 2 gol egin dituela, Asier Villalibrek beste 2, eta Gaizka Larrazabalek beste hainbeste, 6-0 Lezaman, 3 puntu Bilbao Atletikentzat, eta bolada txarrari eman ostean oraingoan, optimismoz, positibotasunez, eta aurrera begiratzeko irrifarrez lortutako garaipena dau, 6-0, eta goratu biharkoan emakumezkoen taldeak Espainolen kontra jokatuko duela Bartzelonan, eta astelenean gaueko 9:00 gizonezkoen lehen taldeak Espainolen kontra jokatuko duela Korneian baitare. Gure partetik besterik ez, 6-0 Bilbao Atletikentzat, mila esker eta aurren arte. Galdu du, baina berriro ere galean Suarez erdiraketa egin nahi du, baloia errematean, ez da heldu Moreno, baina Larrazabalek buruz-buruko egin nahi du, oso ondo bikain ederto, hortxe doa loiuko area barruan sartu erdiratu, gol! Bartolomeren gola, eta jokera, bai, berreskuratu du baloia, Areso, areala sartu nahian erdiraketa ingo du kaskantekoa, bigarren lerrotik, gola berriro ere Victor San Bartolome! Hortxe dago zuloa, eta birritan berreskuratu du, Bilbao Zabalatearen aurrean geratu liteke baloia, San Bartolomeren txat irugarren agin dezake pena, Julioka aldaratu du baloia, eta hat-triketik gertu egon. Moztu, Zumaiarraren alderatzea, Erni, azin olako jaurtik eta egin duen Alex Maestresalas kapi. Espero daigun hortxe, kontuz, hortxe atepetik atera du baloia Javi Muruak, arriskua jarraitzen du Oleagaren gelditua azkenean, baina arrisku galanta sortu du. Bilbao Atletiko jokalariak aro berrondo da, nolaskoain, honek buruzukitu Villalibreren errematea, gol! Gol! Suarezek area bat sartzeko aukera du, honen jaurtik eta ondo dei Oleaga. Goratu horrela iritsi dela 3. gola, nolaskoainek ukitu nahian Villalibre berriro ere, Villalibre aukera, hortxe, piena ez da San Bartolomeri itxi vencedor, honen jaurtik eta kanpora, baina antzeko jokaldia izan dugu, minutu. Gaizka Larrazabali, baloa deloiuko aurrera. Buruz-buruko egin potentzian direkin Gaizka Larrazabal laugarrena sartzeko, zer nolako gola egin duen Gaizka Larrazabalek. Gol! Izarrako aurrelaria, jaurti nahi dau, eta ondo azaldu da bere lekuan, zegokion tokian, Odei Olea. Ondo horre Jon Rojo aurrean jarri baitzaio, honen erdiraketa Morenok ez du ukitu eta kanpora joan da, arriskutsua zen, baloi loratua, baina daude gure segurtasun ere moan, Davidek atera, kontuz errematea, eta Morenok, baina Odei Olea. Gaizka Larrazabalekin ormabiko egin da, erdiratu, peina Villalibreren Gaizkaren, eta laugarren, hortxe Villalibre, bosgarren alortzekotan, ondo Gernikakoa, jaurti, aldaratzean Salado, eta ondo gurutzatu da Cisneros, bosgarren buruz eta kontrara, sonateatzeko aukera, Inigo Vicente, irubiren kontra, badoa Vicente, Larrazabal eta Oteo ditu alboan, Vicenteko Oteo hori emanea Jurgi, pasea Larrazabal entzata gola! Gol! Vicentek buru altzatu, Villalibreri eman, hortxe Gernikarra, gol! Gol! 6.